Gema Zabaleta Jaurlaritzan gizarte antolaketan saiatu zen antzeko formula bian jartzen, orain ekimen pribatuak jarri du martxan. Duela 7 urte Madrilen dauden 26 etxeen kopia da. Nafarroan 16 ireki zituzten, baina diru laguntza kendu zizkietenean iaz isten joan dira. 3-4 ume hartu ditzazkegu etxe bakoitzia eta bueno, guretzako oso garrantzitsua den familia artean, estea, ezta? 0-3 urte bitarteko aurrak, beraien erritmoak eta errespetatuz. Oraingoz, Aiete auzoan etxe bi zabaldu dituzte, higiene eta segurtasun neurriei egokituta. Eta badira beste 20 zabaltzeko gogoz, Zarautz edo Hondarribian esaterako. Etatuko genukela bakoitzaren erritmoak. Bazkaltzeko orduan, lo egiteko orduan, horrek ere egiten duena da garapena naturaltasun batean ematia eta gutxiago gaizotzea ere. Europan oso hedatua dagoen lan esparru berria zabaltzen diete emakumeei, kontziliazioa bultzatuz. Realizar una normativa que regule la actividad. Orain, Jaurlaritza eta erakundeei diru laguntzak eta araudia eskatu nahi dizkiete.